Bueno, arratsaldeon, Miren eta Ainara gara, Iratzar kafetan gaur gurekin hartuko duzue kafi, eta gaur pixkat izpide eukiko duguna da guk ez dadin bizitza eten liburu hau, idatzi dugula Miren, nik eta Monikak, Monikari beha gaur bat, ez dagoela gaur hemen. Eta hori, zaintzari buruzko liburu bada, apur bat emagin elkartetik egindako lan guzti hori jaso nahi izan dabena, edo dana jasotzen ez badago bez, ati txikitsu bat jasoten dabena, eta pixkat honi buruz ibiliko gara aurrengo ordu erdi eskaz, eta hori, orduan ni pixkat arduratuko naz Mireni galderak egiteaz, eta aletzen saiatuko gara liburu honetan jasoten dine ideia batzuk, eta ia holan ba, gogo apur bat sartzen batzu liburu irakurtuko eta bideo hau ikusi beharrin. Arratsaldeon, Miren? Kaixo, nik hasi nahi dutena apur bat galdetzen pixkat zuri zaintzan kontu hau, nundik etorri atzun apur bat, ia ba, mugimendu feministan aspalditik parte hartzen duzu, emagin elkarteak ja badauka urte desente gai hau lantzen dagoela, baina ia hor zure esperientzi pertsonaletik abiatu zinean, edo nola heldu zinen zu gai honen ingurun pentsatzera? Ba, bueno, gauzak bizitzan ustete hola gertatzen jala, ez dela gauza bakar baten gatik suertatzen, eta nik uste nahi nastu zitzaizkitela bi prozesu. Bueno, bata izan zen pertsonala, ba justu bueno, ba nere amatxi eta aitatxiren zaintza, bueno, oso gertutik bizi izan nulako eta hor, bueno, ba bilaketa moduko bat inun, ez, azaltzeko ze izan gertatzen nere txian, nere amaren papera zergatik zan bezalakoa, ze ardura hartze genuen besteok, edo ze pozizio hartze genuen besteok, bueno, gero pixkat hitz egingo dugu horri buruz ere, baina etxeko langile baten kontratazioak sortzen zizkiten, bueno, ba, kontra esan, edo, ez, edo, bai, edo ezin egon horiek danak, eta nik uste eta unastu zala, ba, bueno, igual bi kontu izan zian, ez, batetik mugimendu feministak nola, bueno, ba, bere diskursuetan hasten den garatzen eta bueno, ba, greba feministen arira nola zaintzaren gaiak ere hartzen duen alako bueno, ba, zentralidadea edo nagusitasuna diskursoetan, zegia da aurretik ere ba, mugimendu feministan landu genula, baina ni behintzat oso modu zutilean gerturatu nintzen horretara, bat gogoratzen ez dakit bilgune feministan adibidez, ba, esaten genunean ez zaintzeko eskubidea, ez da, bueno, gaur egungo diskursoarekin, ba, kriston aldea ikuste jotnik, badakitela nondik zetorren, baina, bueno, hori batetik, eta gero, ba, bueno, pixkat, mendekotasun legea izanean Espainiako estatuan ez da baidatzen, ba, hemen ere sortzen den plataforma horretan, eta hor, baina, bueno, nik uste bereziki, etorri zala emaginera enkargu bat, zaintza diagnostiko bat egiteko, eta hor hasi ginen benetan igual murgiltzen, ez, hori izan zen beterri buruntzaldeako asuntoa, baina bai, nik ustet, bueno, ez dakit zuri eren astu zaizkizun igual, ez, batzutan ere pixkat gauza personalak eta polit, bueno. Bai, nire kasun esango nahan bereziki pertsonala izan dela zaintzan gaira hurbiltzeko edo kezka hori piztu osten argixe, ba, familian gu bizi ginen lau lenguzu amamakin, eta mama guraldin zarra zen, eta orduan lau lenguzu okarduratzen ginen pixkat bere zaintzaz, eta hasiera baten ba, bere zaintzeko ardura horretan gure lan bakarra zen, berari konpainia egitea, baina egize da mama sartu ala, ba, junzile zaintza beharrak handitzen eta aldatzen bebai, eta horrik usinan zenbat esku behar dizen, bizitza bati eusteko, eta ze bakarri gengu zen bebai etxekuok, ez? Joten genuen ate bakoitza, ba, imagina udaletxean, gizarte zerbitzutan, ba, diputazioen edan alaku, bueno, ba, eltzezan laguntza, oso murritzezan, eta ez dutzen erantzuten benetan horregu esan behar izanei, eta hortik hasi nintzen, ba, horregu esan gabezi horrekin konturatzen,
Eta gerora ba, mugimendu feminista gai hau ardatz hartu da benin, niretzako ba, izan zen, ba, zierto handi bat, nik bai ikusten eban, hor erro-erroko arazuk egu esala konpontzeko, eta zentzu horretan bai izan zen arnaza bat, hori jartzi erdigunen, ez? Bizitzak erdigunean izaten dugunin, bueno, nik zentzu asko hartzen dutzat horri, eta hortik, bai, baina bai, etxetik niri be. Bai, liburu hasi ginenean iten, eske komentatu duzu pixkat erroena eta hola, nik bai sentitu nun pixkat premia, bueno, ba, honen markoa zein dan, aztertzeko, edo bueno, ba, pixkat nondi datorkigun zaintzak erdigunean, bueno, gerora bizitzak erdigunean ere esan degula mugimendu feministatik, baina esaten nuen, jo, baina hau nondikan, ez, nondikan dator edo, ze premitatik datorkigu eta gogatzen naiz, ba, orain dela, ez dakit, ja zaintzan murgilduta ginean ziurrenik, ba, bai entzute geniola iguale, ba, teorialari feminista batzuei edo ekonomilari feminista batzuei, ba, autonomiaren fikzioa, ez dakit zer, baina nik gogatzen naiz, ez nekila oso ondo oraindik nondik zetorren hori, eta netzat oso argigarria izan zala, ba, Silvia Gilen artikulu bat, ez, ustete, bueno, haintxe izen burua, ez dakit asmatuko duten, baina el potencial politiko dela vulnerabilidad, edo, bueno, horrelako zerbait titulatzezun beak, eta iritze zitzaiten, hori, ba, liburura pixkat ekarri behar genula, bueno, ba, zaurgarritasunaren ideia hori abia puntu bezala, ez? Ikuste jotelako, bueno, uste, potentziala handia dakala sentitzea, bueno, gu jarri diogu titulo bezala alabeharrezko ariak, ez? Alabeharrezko ariak sentitzea, hori, pues, elkarlotuta gauden, ba, espezie, ez, askotariko espeziak osatzen degula bizitza, ez? Eta, bueno, pixkat hortik abiatzea. Bai, egize da ez geunkala bat argi, liburuan ondi jungo zen, baina hasiera nahiko argi euki gendula, ez? Idazten hasi baino lehen, ja, zaurgarritasunan ideia izen behar zala, zaintzari buruz hitz egiteko ba, bide edo emongo dozkuna, ez? Eta niri hor bai iruitzate ondio badaukaula, ba, dibes nere belaunaldira ekarrita, zaurgarritasunan kontu hori, ba, iruditzate askotan askatasuna edo autonomiari buruz hitz egiten dela gaur egunin, baina askatasuna edo autonomia hori besteekiko lotura barik ulertzen dela, ez? Eta nik hor gabezi asko ikusten dutxuaz, eta hortik eina hundi baten, ba, inguruarekiko edo bestiekiko edo konpremina hori be, gelditzen da, apur bat, ez dakit, ez ikusia edo ez dela nahi ikusi, baina nolabait bai ikusten dut hori badagoela hor gabezia handi bat, ez? Autonomian ulerkera horretan eta norberen askatasunan ulerkera horretan besteri barik ulertzen garela eta hori ez dala erreala, ez? Eta ez, eske esango nuke arrakasta askotan lotzen degula, ez? Horrekin eta nik uste dut bueno, eina handi batean hori dala modernitateak ezartzen duen beste, ez? Beste gauzetako bat. Bueno, horregatik erabiltzen genuen pixkat etenaldiarena ere ez horreteten dalako, ba, besteekiko, ez, elkarrarremanean bizi gehala, eta ez bakarrik gizakien artean, baizik eta ba, bizi degun lurralde eta gainontzeko espeziekiko. Eta nik nekan pixkat hasieran iguale beldurra, ba, ez ote zitzaigun gelituko oso abstraktua, baina uste dut osatzen dula ere, modernitateari egiten diogune kritika horretan, osatzen dula, ez, zaurgarri sentitzearen. Eta nik uste dut gaur egun, ba, gaudela edo beldur batetik, edo alako inkonstiente batetik, baina azkenean agertzen zaigula beti, ez? Zaurgarritasunaren ideia hori bizitzan agertzen zaigu etengabe, ez? Batzutan indarrez ere, ez uste dut esaldi hori ere erabili degula, ez? Ta uste dut horrek eramaten, onik nei behintzat horrek eramaten hau, ez? Elkar zaintzaren beharrera. Ze iruditzen zaite gure bizitza baldin bada zaurgarria, ba, benetan ez badegu elkar zaintzen, oraindik eta prekarioagoa dela, ez? Eta, bueno, holaxe gabiltza, claro. Bai, guk horrezaten dugu, momentu baten ez pagara zaintzen elkarrez, prekaritatea eta bakardadea besterik ez daukagula, eta ideia hori bai iruditzat
potenti ondorioak agertzera begira, baina ondio, ze sartuta daukaun, ez? Modernitateko mundu ikuskera guzti hori dana, zenbat lotza, ze erreparo daukagun laguntza eskatzeko, ustot momentu puntualetan bakarrik agertzen garela zaurgarri edo justifikatuta behintzat momentu puntualetan dagoela, ez? Igual aurtzaru, sartzaru, gaixoaldi bat edo istripu bat, baina hortik kanpora ematen du, ba guztiz, ba hori independentea garela. Bai, eta ez dala, ahuldade horiek onartzea ez da hola bat ere zabalduta, eta ez dakit nik ikustet, ba ez dakit, bizilagunen arteko harremanetan izan leik ez, bakarrik emateu ba, eskatu aldi ezula edo lagun min batei, edo familiako, odoleko familiko batei, baina eskatzea zure, ez dakit, ba, bloke berean bizidan norbaitei laguntza edo, badala, bueno, ba, inkapazidadea, ez dakazulako oso bakarrik zaudelako, ez dakazulako sarerik, eta hori guztia bai, iskutatzen saiatzea gea. Bai, eta ziurgabetasunan beran, oza, bizixan ziurgabetasuna bera onartzi bai, ez, nire ustez arnasa bat da ikustera begira dano gauzela desoreka oreka horretan jolasten edo egoten, ez, eta nire ustez, bueno, ba, hortik beste bide batzuk zabaltzen di, beste egoteko modu batzuk, beste harremantzeko modu batzuk, ez. Eta igual, labur, ez dakit, igual guretzako ikua da zaintza zer dan, baina saiatuko hainen, definitzen edo liburuan zelan ekarri dugun zaintzari buruz hitz egiten duen nintz. Egia da, buruko minasko kien uzela ez, oso eremu zabala dalako eta esan genulako ez, saiatu behar gara hau definitzen eta zehaztasunetara ekartzen, baina gero egia da, hasi ginen in hori egiten, zabalera jo genula gupe bai ez. Bai, zin nik uste, bueno, euki genula pixka bat gatazka, ba, zaintzalan konkretu batzuei buruz hitz egitea eta pixkat, bueno, ba, izaera material hori ez, bueno, aitortzea nola bait, baina gero dazkala beste komponente batzuk. Eta nik uste saiatu gehala egiten, ba, bi definizioen arteko nahasketa bat edo, bueno, ez dakit ados egongo zean, baina nik uste hartze genuela pixka, bueno, ba, Amaia Pérez de Orozkori entzun dioguna, ba, pertsonen ongizate fisiko eta emozionala egunero eta belaunaldi birsortzen duten jarduerak dira zaintzalanak, esaten zuen beak, baina gero, bueno, irakurri genuen honen arira ere The Care Collective-en beste liburu bat, zaintzen manifestua edo el manifesto de los cuidados, eta esateu planeta honetako pertsona eta izaki bizidun gehienek aurrera egitea albidetuko duten baldintza politiko, sozial, material eta emozionalak eskaintzeko gure gaitasun individual eta kolektiboa direla ere uste dugu, ez? Bueno, behaiek hola esate zuen, eta nik uste bat eta bestearen arteko hortan dagoela, ba, pixka konkreziotik, pixka globalerako, bueno, geruza horretara, gero Irati Mogoyonek eta Ana Fernandezen liburuan ere topatu genula pixka geruzen historia, ez? Bai, eta hor bos geruzetan ez argi agertzen da zaintza bera izan aldala elkartopatzetik kalean, eta ez, agur hori ez ezagun bati emoten dutzesuna, hortik, ba, igual zaintza lan intensiboetara ino, edo beste, ez, ba, jaten eman, garbitu, ez dakit, igual hasieran etortak usenak burura zaintzari buruz pentsatzerakun, baina da badala bebai ez ezagunen topaketa hori bebai izan aldala, ez, momentu batzutan.